Zer da zuretzat mendira joatea? Batzuentzat bakea da. Zaratari ihes egiteko leku bat. Zenbaitentzat, kirola egiteko erronka eder bat da mendia. Baserritarra bazara, zeure bizilekua izango da. Zarena zarela, seguru hamaiketakoren bat egingo zenuela zuk ere noizbait tontorren batean. Guretzat, mendia gure herriaren historia ezagutzeko mapa bat da. Mendiak dena gordetzen du, dena oroitzen du. Nahi baduzu, gurekin etor zaitezke Zapolara. Zapola, Markina Xemengo mendi esanguratsuenetako bat da. Bertan dago M.I.B. izeneko memoria ibilbidea, ikur zuri-berdez markatutakoa. Gerra garaian, mendiak leku estrategiko bilakatu ziren. Lurrean ikusten duzuen arrasto hau, gudariek egindako lubaki bat da, gudalerro bat, 1936ko gerrakoa. Herritarrok auzolanean garbitu genuen 2018an. Frankoren aldeko matxinatuek Gipuzkoa bereganatu zuten hilabete batean, eta pixkanaka Bilbo menderatzea zen haien helburua. Baina gudariek eta milizianoek erresistentzia antolatu zuten Bizkaiko mugan. Mas Kalamuan jarri zuen Markinaldeko fronteak gudalerro haietako bat, ezagunenetakoa dena. Baina Zapolan eraiki zuten badaezpadako bigarren gudalerro hauxe, inguruotako sendoena. Lerro hau etzen erabilik udan, Munitibar eta Gernika bombardatu ziren egun berean, matxinoak oiz mendira hurbildu zirelako, eta Markina eta Lekeitioko fronteetako euskal miliziek atzera egin behar izan zutelako. Lubakiaz gain, Zapola inguruan 3 ametralladora kabi edo bunker daude. Igotzekoa, Zapolakoa eta Zapolazpiko hauxe. Urkotik Itxoino mendira bitartean, 23 bunker aurkitu dira. Batzuk hau bezain egoera onean. Baina gerra garaia zaratago ere, mendiak garrantzia handia izan du herritarren bizitzetan. Inguru honi Zapolako kaskoa deitzen diogu. Eta hemengo hauek herri basoak dira, lursail publikoak, denonak. 16. mendera arte, inguruko lurrik gehienak ziren herri lurrak. Baina mendeetan aldaketak izan ditu jabetza horrek, eta pixkanaka esku pribatuei saldu zitzaizkien gehienak. Horrek herri txikien pobretzea eragin zuen, eta familia aberatsak egin ziren lurren jabe. Baso hau Markina Xemeindarren bizitzen sostengu izan zen. Bertatik lortzen zituzten elikagaiak, gaztainak, sagarrak edo urrak adibidez. Ekonomiarentzat ere garrantzitsua zen basoko egurra, etxeetarako, burdinoletarako ikatza lortzeko edo itsasontziak egiteko baliatzen baitzuten. Gizon hau Nikasio Jaio izan zen, Zapolako azken ikazkinetako bat. Ikatz toki asko egon ziren inguruotan. Txondorra egiteko, gurbi, arte, aritz eta pagoen adarrak erabiltzen zituzten, hemengo txaretan ugariak direnak. Nikasioren garaiko ikazkinek basoaren etorkizuna bermatu nahi zutenez, inoiz ez zuten zuaitzik errotik mozten. Horregatik dira, euskal pago gehienak hain motzak, adarrak moztearen eraginez txiki geratu zirelako. 1970 urtera arte, ibili ziren ikazkinak lanean inguruotan. Hori gogoratzeko, 2018an Markina Xemengo herrigunean txondor bat egin genuen auzolanean. Mendi jakituria hori belaunaldiz belaunaldi transmititu zedin. Etxeetan izozkailuak izatearena gauza berria da. Garai bateko herritarrek inguruko baliabide naturaletatik lortzen zituzten izotza zein ura. Horren adibide da Zapolan dagoen elurzuloa. Neguan, elurra metatzen zen bertan, eta hementxe irauten zuen izoztuta, urtu gabe.
Urberuagako bainuetxera etortzen zen jende aberatsak, hemengo elur izotzez egindako limonada eskatzen omen zuen Bega tabernan, gai oso preziatua zenaren seinale. Mendibide asko gerra garaian egindakoak dira. Gerran ez baitzuten soilik gudariek borrokatu. Herritar guztiek egin zuten lan, andre zein gizon. Gudariei jaten ematen, jantziak josten, gaixoak sendatzen, gudalerroak eraikitzen edo materiala garraiatzeko bide hauek zabaltzen. Santa Eufemirako bidea ere garai hartakoa da. Frankismo sasoian, erromeria jendetsuak egiten ziren Santa Eufemin, beste hainbat euskal menditan bezala. Euskalduntasuna debekatua zegoen urteetan, mendia leku libre bat bihurtu zen herritarrentzat. Lasai dantzatzeko, euskaraz hitz egiteko, bertsotan egiteko edo irrintziak botatzeko eremu diskretu ia bakarra zelako. Baina dena ez da zuri beltzekoa. Orain ere badira Zapola mendiarekin eguneroko hartu emanean bizi diren markina xemeindar asko. Larruz baserrian aurkitu ditugu Iban, Gorka, Antigua eta Nora. Historiaz eta jakintzaz betetako zelai hauetan bazkatzen dituzte beraien ahuntzak. Bidane eta Arkaitz baskaran ere artzainak dira. Bildots sasoi bete-betean harrapatu ditugu Igotz baserrian, eta buru belarri dabiltza lanean, ardiak ahal bezain ondo zaintzen. Mendia, herritarren bizileku, bizibide eta bizigarri. Zaindu dezagun, biharkoentzat ere halaxe izan dadin.